Bo, bizikletaz, bizik guztizien, ibili naz bizikletaz. Lehen kompetitzen hemen, da gero ja, ba, bueno, kompetizioa gazkantzete zara, baina ez bizikletiaz beraz. Orduan segidu gure duzu bizikletan ibiltzen, prisari barik. Edo karrerari barik, edo agendari barik, eta modu bat da bizikletan ibiltzeko porretan, leku barriak ezagutzeko, eta iruditzat oso moduna dela viajitarako. Eta gero Taiwan segaitxik ametik hasi nintzen, hasieran etxe hueltan azte zara viajiek eitzen, edo Europan, edo etxetik urbilan ziren, daia gero da kuriosidade gehi jaudeko zu, leku barriak ezagutzeko, da gure nahen probe Asiako lekuren bat, edo zozer rapurra diferentia. Da Asia hain da hondiz edo, gero ikustezu, ba, dauz, leku batzuk igual apurra bat gogorrak izileik ez azteko. Kondizio aldetik edo apurra bat izileik ez gatzak. Eta Taiwan eriburuz irakurri nahen viaje bat, justo bisikletan iman pareja batek Taiwan eriburuz, super interesanti iruditxu baten, da zan hori, ba, relazio hon bat, zozer exotiko edo barrize, baina minimamente komodoa, edo apurra bat ez oso agresiboa lehenengo viaje izieteko. Orduan, bueno, bitxarteko modu nondo, zan. Zenkia da, orduan dekoz kosta prinzipal bi, eta dau kosta bat Txinan aldien dauena, Txinako itxosorantza dauena, eta hor deki industria guztize, iria hundize, eta hor dau dana biherra, jentie, irize, gor bizide danak. Eta gero, mendizien beste partien, hor tontorraltu batzu dauz, da mendizien beste partien Pacifico erantza, hor ja bizida, ba, lehen dik elditzen dizinan jentia purata aborigena edo familie gehi jabe doan di dauz, Txinan influenzirik ez tekienak, eta bizideenak ez dut esango aizleta bez, baina, bueno, purate modu tranquilo baten ez teki hori iriko bizi modu estresabe. Gurien aldien, bastante diferenti da. Guk hemen apura rutinak eta dugu zarritxe biherreko ordu tegizek edo lagunekin egoteko egunek eta orduek dauz eta txekoekin bardine. Han apura kaos gehitxu hau da, bizidie, sobrela martxa. Kalien eitzen dabe bizimodu asko, etxetik kalera urten dabe pilo bat eta ez teki hori gure etxeko konforta edo etxeko bizimodu tranquilo ez teki. Bat bat edaz egunero dugu zu, egunero galdu eitxe zara edo gozie dugu zu eta galdetu bi hortu zu zeo zer edo loitzeko leku bat opio hortu zordoik kontaktu emet izaz. Zukera bakitzen duzu bai zenbatean, batzutan igual gogoa dugu bai zure konture egoteko, tranquil egoteko, ba, aparte eta zara burrat ez da hitondo hartza batera edo mendiren zartza zara purtsu bat, eta zure konturea kanpeten duzu da bakarri zauz, da kontakto gehiago gure baduzu, badauz aukerak, hango jentia egaz, beure oso urbile die. Ez da huel esain ondino turismoa esploteta, nobedari da, norberan olako, zurize dala esatitze, el nombre blanco esatilez. Da horretzako nobedari zara, orduan kuriosiadik, ia norsaren nondi zatozen, segaitxik juntzaren ara, ez da behulertzen zelan oporretan da Taiwanera. Han, por ejemplo, ez teki oporrak, ez tenetzen ez, oporra dekotez eta hona etorri gure izin dut ez da behulertzen hori. Ez teki Taiwanera idioz oporrak ez di existituten, irakasli bakarri egiz oporrak. Da beste mundu guztizik ez ez, oso opor zer dari.